Bueno, ariketa honetan, frogatu behar dugu, alderantzizkoaren, irauliaren alderantzizkoa, dala alderantzizkoaren iraulia. Piskate, posatzen da piskate zatia, Hau da, lehenengoa da, A irauliaren alderantzizkoa, dala haren alderantzizkoaren iraulia. Bai. Kasu honetan, erabiliko ditugu alde batetik. Alderantzizkoaren definizioa, betiko moduan. Matrize bat da beste baten alderantzizkoa, bien biderkaketa eskumatik eta eskerretik, kasu bietan i emoten badau. Taruan, kasu honetan, frogatzea alderantzizkoaren iraulia dala haren irauliaren alderantzizkoa, hori frogatu bere esango dugu, biderkadura bi horiek, bietan i emoten da. Kasu honetan, ditugu, frogatu behar duguna, dala, bi matrizen arteko biderkadura bat, baina, matrize bi horiek irauliak dira. Horretarako, erabiliko dugu beste propietate bat. Aurreko ariketa baten agertzen da ariketa bezala, eta hor nire apuntetan agertzen zen azpindizeak erabiliz egin behar zala. Guk hori ez duguengo, eta zuek pentsatuko duzu hauze egia dela, sinistuko duzu, egia da, eta hori aplikatuko dugu. Pizkat kostatzen dago ikustea ondo zeran aplikatu, ze frogatu behar duguna dira bi iraulien biderkadura, hau da, azkenengo zati honetan dagoena. Eta igual hori hobetu ikusteko, idatziko dugu aldrebez. Hau da, beren iraulia, haren iraulia, dala, eta hemen dator importantena, dala, iraulia biderkadurarena, baina biderkadura kokatzerakoan, aldrebez kokatzen dira, trukatuz lekuz. Orduan, kasu honetan, aplikatzen badugu hori, geratuko da, A eta haren alderantzizkoa, hemen dauzenen moduko aldrebez, iraulia. Kasu honetan, A bider haren alderantzizkoa irenez, geratzen da iren iraulia, eta iren iraulia bakigu idala. Orain egin zeuek, para bideoa, eta egin zeuek beste aldetik egitea. Egin da, A iraulia bider haren alderantzizkoaren irauliaren biderkadura idala. Erabiltzen dugu berriro propietate berdina, eta orain, geratuko da, haren alderantzizkoa bider A guzti horien iraulia. Alderantzizkoa bider A, hemen aldrebez daudenez, hemen olanik, eta hemen berriro barrukoa idenez, iren iraulia, i. Eta olanik amaitzen da.